buruz txingo txogo, eta ni lehen gortei buruz txingo dut. Francisco José de Goya, 1946ko martxoaren 90ean jaio zen, Fuente Todosen, Zaragozan, eta Burdezen, Frantzian, 1898ean hil zen. Erromantizmari hasiera eman zion espainiar pintore marrazkilari eta grabatzailea izan zen. Erretratugile ofiziala izan bazen ere bere garaiko estilo eta gai konbertsioa baztertu zituen. Ibilbideen era bat libre agertuz molde plastiko bereizak sortu zuen. Francisco de Goya, 1946ean jaio zen, Zaragozako probintxako Fuente Todos herrian. Jose, aita, euskal jatorriko mergolaria eta erretaulen urreztatzailea zen. Eta Gazia Bezientes, ama, Aragoiko noblezatikeko nekazari familia batekoa. Francisco txikia zanetik, familia Zaragoza irira joan zen egizitera. Lehen biziko ikasketak eskolapietan egin zituen. Aitaren dekorazio lantegian jordu ondoren, Jose Luzanek norgolaleitza lantegian sartu zen 1760. Orduan hasi zen Baiu Sendiarekin eta Martin Zapatarekin harremanetan. 1763an Madrid aldatu zen, eta urte hartan, 1766an, San Fernandoko Arte Ederretako Akademiaren lehiaketa parte hartu zuen, beka bat eskuratzeko esperantzarekin, baina ez zuen lortu. Madriden, Francisco Baiu lantegian kokatu zen, eta honen garrantzi handia izan zuen bere hasierako heziketa artistikoan. Urte haietan nabarmena izan zuen Goiaren obrak elektrizismo neoklasikoaren eragina. Saria lortu ezarren, hainbat artista aragonez ezagutu zuen, eta honen lagun egin zen, adibidez Francisco Baiu. Francisco Baiu kortean margolaria izan zen, eta hau influentzia handia eduki zuen Goiaren formazioan. Honeri esker, Goya enkargu garrantzitsu baten parte hartu zuen, Los frescos de la Iglesia de la Virgen del Pilar, Zaragozan, eta artelan hau kortean jarri eben. Goiaren lehenengo obretan kolore biziko zaugarriak agertzen ziren, eta gaitasun handia daukan erretratuen nortasuna iradokitzeko. Rokogoko arte giro batean osatzen zuen bere obrak. Kartoneak 1780ko hamarkadaren hasieran eta 1780ko hamarkadaren amaieran Goiak egindako tapizak dira. Espainiako eguneroko bizitza eskaintzen zuen, eta tapizaren ikuste freskoagaitik eta ditxoagaitik baloratuak izan ziren. Arekin tapizaren industria revoluzionatu zuen, adibidez, La gallina ciega. Francisco de Goya, 1789an hasi zen margoesten, Carlos Laugarrenaren txako, eta 1789an jauregiaren pintore ofiziala izendatu eben. Goya, posizio berezi batetik osatzen eban, kortean. Horregaitik, bere obra askotan, Madrid, Museo del Prado agertzen da. Bere bizitzan zehar, Goyak egindako obra asko, erastasuna eta zintxotasuna erakusten da. Adibidez, Carlos Laugarrenaren familia, 1800an egindako obra da, eta Museo del Prado, margozua dago, non familia real agertzen da. Goiaren gerra garaiko pinturei buruz hitz egingo dutzue. Goiak, Frantziako gerra urteetan abertzale madarek agaitza hartu zen, eta haren pintura belikoak garrantzi asko hartu egin eben. Zen miran Goiak 1792 1799 arte egin zuen. Nahikariak geratu zeileko ur garrazkia Biblioteka Nazionala Madrilen dago. 1799ko txailaren 6an zagai jarri ziren 80 lamina eta inkizizioa zelata berriro kendu izan baino lehen 27 saldu ziren. Ankerrak edo hilekin titulu goratuen agerian jartzen duten indarkeren kontra soldaduek ankerkerien kontra zegoela. Gerra maitutakoan 1814an, Bioia irotzen lengua egin zituen. 1818ko maiatzaren 1, maman egun arka mertzenariak Madrildara beratzaleen kontra egin zuen, eraso dozalea irudikatzen duen.
Bigarren oio alak, biara uneko errepesalia irudikatzen da, 1808ko maiatzaren inguruan. Fusilamenduak Pio Printzaren mendian, honetan patetismoa bere gorearena iristen da biktimen jarrera zinberdinetan. Atzaldean, iria solagabe do lotan dagoen bitartean. Carlos Laugarrenaren familia Goiak 1800-1801 arte egin zuen. Mise baineko leoa da, Prado Museoan Madrilen dago. Kuadro ondoan antzematen da Goiaren irudia. Velázquezek ere lehen egina zuen bezala autorretatua egin zuen. Goiaren azkenen urteak azalduko dudaz. Espainiako egoeran atxekabeturik 1804an Frantziaran erbesteratu zen eta han bizi poza berreskuratu zuen Goya. Horrezko arotzat har daitezkeen marrazkiak egin zituen eta gai ilunak eta etxipena alde batera utzita. Generoko kuadroak margotu zituen. Garai hartako kuadrorik ezagunena Bordeleko esnezalea La Letrera de Burdeos da. 1787 urtean egindakoa. Gaur egun El Prado Museoan Madrilen dago. Goiaren artearen, graziaren, alderriz, armantenaren eta teknika bikainaren erakusgarria. 1828ko apirilaren 16an hil egin zan, eta egun bat pasata Bordeleseko hilerri